Iren gustatzen zaidan erregea Meltxor da. Bada zar, eta zar. Ni txirikidat jo gustatzen zait. Meltxor. Ni Meltxorrekin. Errege gogokoena da Meltxor. Nerekin egon da solasten eta gero iritsia erregeak eta sartu ba hemen eta galdetu ize eskatu joan ba, eta esan dio futboleko bota batzuk eta playerurako mando bat eskatu dio. Nik saskibaloiko zapatila batzuk eta ezer gehiago baina espero egoza gehiago kartzia. Ba puzle bat maileko jostailu bat, PSP bat eta guirako joko bat. Eskatu diot joko bat plegirurako, gero errealako trajea eta baloi bat. Mikroskopio bat, negitarra bat. Urbi bat. Iri bat epimobiliena. Ba, ondo portatzen ezera karroke hori gala. Esan dugu ere, turroia nahizula jartzea baguretxean. Polboroiak eta bomboiak usten dizkiegu. Usten diegu ura, gamelentzako, esnea eta galletak ergentzako.